Arratsaldeon, Jakinen izenean, Jomari Torralde familiaren izenean, eta Martin Ugalde Kulturparkearen izenean ongi etorri. Ongi etorri, gaur hemen zaudeten hoi, eta ongi etorri eraberean pantailaren atzetik ekitaldi hau ikusten ari zaten guztiok. Bihar beteko da urte bete Jomari Torraldai hiltzala. Eta gaur, honea elkartu geha, lagun giroan, Joamari gogoratzera, Joamari omentzera. Eta Martin Ugalde Kulturparkera etorri geha, berak ala nahi zuelako. Azkeneko egunetan berak eman zizkigun enkargu eta egitekoen artean, esan zigun, nihiltzen izenean familikoek antolatu behar dutena, baina hortik aurrera zerbait egiteko asmoa bazenute, Martin Ugalde Kulturparkean izan dadila. Hola esan ezkioz, besteik ez zitzaigun geratzen. Sorreratik izan zuen hain zuzen ere, Joamarik lotura zuzena parke honekin. Idea bat zenetik izan zen Joamari parke honen parte. Berak lotura zuzena izan du parkearekin. Beti esate zuen, parkea euskalgintzaren eta euskal kulturgintzaren enborretako bat, zutarrietako bat izango dela eta izan behar duela. Eta lotura berezi hori adierazteko 3 elementu. Bata, 2002an, parke hau inauguratu genuen egunean, Joamari Torraldai bere izan zen, inaugurazio hartako hitzaldia egin zuena, sortzaileen parke hau antolatu zutenen izenean. Bigarrena, Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekona saria eman zionean, Joamarik eskatu zuen sari emetea ekitaldia parkean izatean nahi zuela, eta halaxe egin zen. Eta 3. gaurkoa. Joamarik nahi izan du bere lagunok hemen elkar gaitezen nolabeteko ekitaldi hau egitera. Gaztetatik lanean hasi zanetik, euskalgintzako erakunde askotatik pasa izan da eta leku askotan utzi du arrastoa Joamarik. Ez gaziko guzti horiek zerrendatzen, luze joko liguke eta. Baina paraje hontan gaudenez, utzi dazue 3 aipatzen. Jakin, egunkaria eta elkar. Jakinen arima izan zen. Talde zabalago batekin batera, baina 70ko hamarkadan berritu zanetik Jakinen arima izan zen, eta entzuzen ere Jakin fundazioko lehendakari zela hiltzen. Egunkarian ere, denok dakigu zer arrastoa utzi zuen. Egunkaria sortzen hasieratik parte hartu zuen, egunkariako lehendakaria izan zen, eta lehendakaria zen egunkaria itxi zutenean eta atxilotu zutenean. Eta elkarren ere, sorreratik izan zen bera. Sorreratik izan zen elkarreko parteide, elkarreko fundazioko lehendakari izan zen, eta elkarreko fundazioko patronatuko kide zen hilzenean. Beraz, jakinda 3 horiek direla, nolabait parke honen atzean, parke honen sorreraren atzean daudenak, ez da harritzekoa Joamarik nahi izatea gu gaur hemen elkar gitezen. Egia esan, asmoa etzan gaur elkartzea, asmoa zan duela urte bete elkartzea. Hau da, Joamari ondoren nahi genuen ekitaldi batekin, baina orduan COVID egoerak etzigun aukerar ikusten, eta denbora joan da, eta azkenean gaurko egunez elkartu gara hemen. Baina honek ere, bere txarrean edo bere honean, beste kointzidentzia bat ekarri digu. 2021an gaude, eta aurten beteko dia 100 urte, Martin Ugalde jaio zenetik. Hain zuzen ere, Martin Ugalderen jaiotzeko mendeurrena ospatzen ari gara. Eta, kointzidentziak nahi izan du, ekitaldi hau egitea urte horren baitan. Seguru nago, bai Joamarik eta bai Martinek gustora hartuko luketela, edo gustora ikusuko luketela, bi horiek bat egitea eta ekitaldi hau gaur hemen egitea. Beraz, motibo asko zeuden Martin Ugalden elkartzeko, eta hemen gaude. Besterik ez nire aldetik ekitaldi hasiko dugu, eta hasiera emateko Mikel Urdangari.
Arratzalde ondan hori. Lasai nentorren Gasteiztik ona, baina pixkanaka, gizon honek zeukan itzalak pixkat otzituin hau, eta zelan baiteko dardar batek hartzen hau. Kostatzen da hitzeitea, lasai. Eta mutil honek, gizon honek, nibe mutila ikusten nuen, bere begietara behiratu ezkero, ezoiko dirdir bat ikusten zenuen, Juan Mariri, zoin ezkero. Ikusten nion beti lasaitasun antzeko bat, eta birritan egon nintzen berekin hizketan bizitzan. Gero askotan irakurri nion, desentetan entzun, eta olako baten, bi hoietako baten, 2019ko azokan ginela, gure estanera hurbildu zen, berata emaztea, eta han eskatu zidan, erdi txantxetan edo, baina eskatu zidan, ondo galdein zidan, ia beriletan kantatuko nuen. Eta nik alako irripar dardarti batekin, bai ez esan nion. Bera barrezka botazidan, baina serio aldi berean. Eta gero gertatu zanean nik uste nuena, pixka beranduago edo auskalo noiz, inungo presarik espaitzegoen, gertatu zenean sekulako mugimendu aukinuen nire barrenean. Eta gainera eskatu zidan ze kantatu behar nun, baina hori kantatu omen zen eta kantatuko da, eta nik beste ez dio guztiz kasurik egingo, berari. Kantu hau beldurrak gainditzeari buruzkoa da, eta hor berak ere bazeukan zer esana. Bizitzan zehar beldurrari hortzak erakutsi baitzizkion berak. Eta hoiz, kantu honekin. Lehenengo agurra, bota nahi diot. Iraila maieran hil zituzten bostak, tirozeten zuten lagunaren kanta, gerora be sufritu gaitu herria. Hilabete kutun udazken bezpera, orbelak poliki ez tali gaitzala, eternitatea dara magu esna. Lur gorri mahastietan, udale horrak usta berriak, musika irean, usta berria. Zure guzkian ire hilargia, horra bia berri lurzati berean, ata zurea bestean irea. Eta bizi libre eroen artean, trago egalari zlami ez eta aztiz, gobernatuko den erreinu hordian. Goiztia, arrastiria, San Migueletan, kantu eta dantza, mozkorrotu gara, San Migueletan. Soñean biego egin nahi dute gaz, ego bakarragaz ez zinezkoa da, ego bakarragaz nekaturik nago. Desegin dadilak oldarren tropela, inoiz deskuidoan izan banintzan, aurrerantzean ezena izan izango. Itxaz, enbatak iraian, zulatu ditu barriki ezina, orlan ezkorma, itxaz enbatak.
Badoa iraila uda biharamu, eguna oztu ez da desagertu, traineru garaituak zekarren bitxa. Agian irailan, urrengo irailan, aukera berri bat enekarrenean, ikasiko dizut zer den maitatzen. Urru, banoa urru, nigantik urrun, zugantik gertu, lagun eroa, ta izia lagun, ekaz, izia lagun, tragoiek alariz, lamiez eta aztiz, zugantik gertu. Eskerrik asko. Joan Mari, agur. Gogoan duk, jakinak atera zuen pegaten jaura, hilarriaren formakoa. Ikus, ikas, ekin, jakin. Jakin talde gaztearen goiburua aldarrikatu nahi genian arekin. Hilarria ez, biziarria, uen guretzat. Urte betea joan duk, Joan Mari, igure artetik joan intzanetik. Ordutik ona eta gaur goizean bertan ire ibilbidea ikustekoa, ire ikasbidea ikasteko, eta batez ere, ire ekintzak ezagutzeko aukera izan diegu. Ikus, ikas, ekin. Ire jakinduriaz jakin diago asko. Ire izanak, ire esanak, ire lanak, ire emanak. Enok beraz, beste jakinkizun leziorik ematen hasiko hemen. Ire ekintza ikusi eta ikasiekin batera ordea, hainbat oroitzapen gogoan garri geratu zaidak bizirik. Horieteko bat besterik ez diatekarriko, gaurko une honetan. 1967ko udauen. Jakin aldizkaria urtetan isilarazia, berriro agertzen hasia uen, lehen bi zenbakiak. Horren zuzendari intzian berriro, uzei udazken hartan sortuko uen. Uda hartan Londresera joatea erabaki genian elkarrekin. Ikain bihotzeko uen Parisen egunen batzuk eman ondoren iritsi gintzian Londresera. Hilabete bat Londresen eman genian elkarrekin, opor eta atseden hartzeko, eta geure ingelesa lantze eta trebatze aldera. Ez gintzian akademian matrikulatu oporretan geundian. Baina geure artean ingeles hitz egiten genian edo saiatzen gintzian egiten. Goizak ingelesa ikasteko hartzen genizkian,
Baina tarteka, Londresko parke zabal eta ireki haietako batera joaten gintzean, frisbee jokoan jokatzera, garai hartakoa da. Arratsaldeak Londres eta Londreskoak ikusteko hartzen genizkian gehien bat. Gogoan duk seguruenik, Cambridge antzokian ikusi genuen Ipi Tombi antzerki musikal eder bizi eta zirraragarri hura. Ego Afrikako herritxo baten bizitza kontatzen zuena. YouTubeen entzun ziteke gaur. Eta egun hauetan entzun diat berriro. Oroitzapen pozgarri horixe etorri zaidak, Joan Mari. Horixe etorri zaidak gogora, eta horixe gogoratu nahi izan diat hemengo lagunen artean. Oroitzapen gogoko izango duala uste diat irekin batera, jakinen talde lanean jardun izandako lagun guztiak gogoratzea. Lagun eta lankide asko. Bereziki gogora ekartzekoak gaur omenaldi honetara etortzerik izan ez duten Joseba Intxausti eta Jose Azurmendi. Hire adiskide eta lankide minak. Guztien izenian, agur Jon Mari, eskerrik asko eta ez adiorik. Eta orain bukatzeko, Jon Marirekin batera oso gaztetan jakinen zuzendaritzan jardun zen Pello Zabaletak Granadatik omenaldi honetarako bidali dizkidan hitz laburrok irakurri nahi ditut. Joan Mariren omenaldia datorrela eta, ni ere zuekin izango nauzuela adierazi nahi diat. Ondo mereziadik, Joan Marik omenaldia. Egin zian lan eskergagatik, askori laguntzen saiatu zelako, bide berriak asmatu zituelako eta abar. Eskerrik asko. Utxune handiari begira, ezin genuen sinetsi erabat, pertsona bakarra zinenik. Ispilu apurtu bat bezala, gogoratu zintugun ondoren, bakoitza bere puskarekin, Inigo Astiz. Justu orain urtebete idatzi zuen poema argitaratu gabe hau Astizek Torrealdairen eriotzean, Torrealdai gogoan, Torrealdairen umezurtz. Joan da urtebete, bai, 12 hilabete. Eta ze isla egiten digu ispiluak gaur? Zer irakatsi diguzu, Joan Mari? Zer ikasi dugu, Torre? Bilatzaile izaten, etengabeko bilaketa eta berregokitzen jarduten, berriro hasten. Denok gaudela trantsizio betean. Sustraiak eta adarrak etenik gabe ureztatzen eta ongarritzen. Erradikaltasuna eta globaltasuna batzen. Kontzientziari eusten. Lotzeko edo hausteko, baina eusten. Engaiatzen. Taldean jarduten. Jakin izaten eta izaten jakiten. Bizitzari herrigintzatik zentzu bat ematen. Herrigintza euskalgintzatik egiten. Herria, hizkuntza, kultura txirikordatzen. Nondik gatozen ez ahazten. Non gauden jabetzen. Botere harremanen sarean mundua ulertzen.
zein amaiurretan gauden zoli eta argi bereizten. Beti egiteari begira teorizatzen, galdetzen, beti konkretuan galdetzen, zein premia, zein akats, zein egin behar dituen euskalgintzak, euskarak, kulturak, herriak, gizarteak, guk. Eta egiturak sortzen, eta sendotzen, eta iraunarazten. Euskara egungo auzietara egokitzen, bizipenetara ekartzen. Euskara gaitzen eta ondoren kultura propio bat lantzen. Pentsamendu propio bat sortzeko Euskal Herritik eta euskaraz. Pentsamendua kanpotik inportatu beharreko zerbait dela pentsatzearen aurka pentsatzen ikasten. Pentsamendu propio baten eraikuntza lan zoragarri badela sinistarazten. Euskal munduaren birsortzeak merezi duela. Pentsamendua eta gizartea talde lanean eraikitzen direla. Leiorik itxi gabe, baina norberaren bizipen eta gogoetaren legitimitatea babestuz. Lekua, erroa Euskal Herria dela. Euskal nazioa, nazio kultural eta politikoa. Ez isolaturik, munduko beste nazio estatu gabeen internazional utopikoaren barnean baizik. Euskaltzale izatea den ofizio irenskor eta arriskutsuan, gerra askotan batera egoten ibili beharra dagoela. Soziologikoki eta politikoki anormaltasun normal etengabe bat delako gurea. Katea ez eteten, katea edo agian soka, edo behar bada oiala zatika, gero eta eskuz gehiagoz josten eta osatzen. Beti adi izaten egiten ari garen bideari. Geure obrarekin inoiz ez itxutzen. Maitasunez, baina kritiko begiratzen. Erdigune ezeki distantean kokatzen. Zabaletik jokatzen. Bateragune izateko bokazioz. Aurreko belaunaldiak entzuten eta belaunaldi berriei abegi egiten. Euskaltzalearen iraultzaren ametsa piztuta gordetzen. Berak esango lukeen moduan, Euskal Herri berria, komunitate berregin batekin, euskara eta euskal kultura berri batekin, herri libreen mundu berri batean. Nagusiarenak ez beste lanabesekin mundu berri bat erditzen laguntzen. Beste borrokei eskutik heltzen. Eta bitartean, utopia hortzimugan dela, pausua ematen, maratoia korritzen are garela jabetuta, eta lan borroka bat bezala egiten. Eta pozten, eta maite ditugunekin biltzen, eta eskertzen, abesten, jaten eta edaten, biziaren zale izaten, Manes Erdozaintzi Etxart, zure adiskide poetak idatzi bezala, nori ezaio atsegin biziaren izerdia. Finean bizitza ospatzen, zuk egin ohi zenuen bezala Juan Mari. Mila esker. Dela hilabete baserrian jo genuen hau, baina pixka serioa da gaurkoa. Kermen Uriberen munduari begiratzeko da. Kantu hau. Askok erosiko genioke, ni bai bentzat, Juan Mariri, berak munduari begiratzeko zeukan modu paregabea. Munduari begiratzeko modua laguntzarekin kantatzeko modua Horman eguzkia
hartzeko modua itxarotan jakiteko modua pagoa ukitzeko modua azala irakurtzeko modua hoaizea usaitzeko modua hautuan gara egiteko modua ez zonen agian ez ederen agian zarregia txikieki agian begietara begiratzeko modua galdera egiteko modua eskutik heltzeko modu amets egiteko modua ez zonen agian ez ederren agian zarregia txikiegi agian ez zonen agian ez ederren agian zarregia txikiegi agian Arratsaldeon. Adiskideari. Udaberri goxoan berriro itzuli nauk Aiako Harriko tontorrera egun sentiaren liuraren bila. Euskal Herriko arkaitz zaharrenetan ele zaharren eskutalekuetara gerturatu eta gure arbasurek utzitako lekuko isilen babesean pausatu. Eta ez haut ikusi. Udaberoan berriro murgildu nauk, Bardeako basamortuaren ilargitxurako tolestuera harrigarrietan. Urak bortizki moldatu dituen sakan basatietan sartu eta naturak zitzelkatu dituen eskulturak bizitatu. Eta ez haut ikusi. Udazken epelean berriro barneratu nauk horiren magalean. Milaka tonu ezberdinez jantzi eta kolorez lehartzen den iratiko basoan, errekaren murmurioak erakutsitako bideo horretan bili eta izeak pauen ostoak orraztean sortzen duen musika
entzun, eta ez hor ikusi. Negu gordinean, berriro bueltatu nauk Aralarreko malda elurtuetara. Egan egitera gonbidatzen duten amildegi ziragarrien ertzera gerturatu eta amesten genuen Euskal Herria irudikatu. Eta ez hor ikusi. Urte bat, lau sasoi, sentimentuz edo txunez betetako leku eta uneak. Bakardadeak auspotzen duen mina, oroitzapenek pizten duten argi haula. Lagunaren irudia airean marrazten duen kuadro hutsa. Haize bortitzak daraman adizkidearen atxa. Ez diat amorerik emanei. Ez nauk ire presentzia ez haren horren errendituko. Ez eta gure lur emankor eta ederrean irekin egindako bideetan galduko. Eta Urbiako larretara itzuli naiz. 1954an Foroatik, ire jaioterritik atera, 12 urterekin Arantzazuko seminarioan sartu, eta ondoreko urteetan horren beste maitatu eta bisitatu dituen paraje eder horietara. Ermita eta fonda itxita. Arbelarreko bordetara jodiat segidan. Eta gerturatzean, zaldi bat, bakarrik. Pagol erdenaren itzalean, holtzarako bideari zo. Iote. Istan batean akordura etorri zait, gure mendietan barrena maiz aipatzen idan ametsa. Euskal Herriko lurretan libre ibiliko zen, zaldi batean beraragitzea nahiko ukela hain zuzen. Lepoa biratu eta nagoen lekura begiratu duk. Denboraren laburrean galdu den begirada. Eta holtzako bide labirintikoan murgildu aiz. Itzuli aiz. Eta ikusi haut. Gaur berriz kukuareko talaiara itzuli nauk, eta iaz, adiori gabeko despedidan, lau haizetara barreiatutoko hitzen uberan, gure adiskidetasunak marrazten duen zeru mugari so geratzean, ire laguna handia den Jose Azurmendik idatzitako poema hau amildu zait itxasaldera. Negar egin nuen, malkozko negarra, ez olerkizkoa. Pena baten garra etxi ez nuena, eta errebelatzearen madarik amena. Senti nuenean ezinaren ezina, bakardade bakarta nire gorako grina, leher zitzaidanean, ezinean negar egin nuen, txingizko negarra. Ta antxia errenaren erreoparia, konsagarratu nion, zer dakit nik zeini. Eskerrik asko. Parkean bildu gara gaur zure, enborraren adarrean, eta eguzki printza agertu da zure irribarrean. Argi bat utzi zenigulako, itzalaren beharrean,
Jardunaldian ere ikusi baitugu bazkal aurrean, zenbat bizigai ere indaiteken bizialdi bakarrean, bizialdi bakarrean. Ponte korikan ez zuten haiek, joan zirenetikan fraide. Arantzazutik gerora zenbat, ameslagunta gogaide. Lan bat pentsatu, lan bat burutu, eta urrengora aire, aldi berean nola izan leike, hain engaiatu tain libre, hain bakarkako langile finita, horrein taldeko partaide, horrein taldeko partaide. Mendirik mendi lurra sentituz, eta urratu zerua, aurre ikusten jakintzen nuen herri baten erregua. Zuei eskerrak ondoren gok, badugu zeri heldua, zuen burutan hasi zelako gure eskura heldua, Euskal Herri bat praktikatzeko tresnak eta eredua, tresnak eta eredua. Ez zaigu ahaztu 11 urtez, eragin zizuten mina. Horren gainetik dago ordea, persona neka ezina. Herri hau beti akulu eta makulu euskara grina, naiz gertukook luzeagoa desio gendun jakina, mundu aldian egin zenuen lasai joateko adina, lasai joateko adina. Zuri eskerrak ekimen askok, badaukate non sustraitu, talasaizoa zure bideak segida izango baitu. Ondoren gok zure lorratzak ezagututa jarraitu, pausu berriak ditun bide bat ezin delako amaitu, zuk bizituta piztuak orain beste asko bizi gaitu. Beste asko bizi gaitu. Hau kuku bat zen merezitako, zure atseden taloan. Oroitzapenak geu konsolatu, gaitzaken uste
xaloan. Ala diogu buruntzapetik, belko hain dela alboan. Benetan ala diogu, ta sinetsita gaurkoan, lanean zintzo segiko dugu, bakoitzak geure arloan, bakoitzak geure arloan. Urte bete joan zinenetik, urte luze zail eta gogorra. Ez adiorik esan zen igun, betirako, agurrik ez, gero arte baizik. Esarkatu, estutu, eta gure maitasun guztia emateko izan dugun denbora laburra izan da oso. Hala ere, joan zinenetik, eman dugun urrats bakoitzean, ondoan somatu zaitugu, gure egunerokoan, ohikoak direnekin kizunetan, gertu sentidu zaitugu, gure bizipenetan, presente izan zaitugu, gure bizitzaren ezinbesteko parte izaten jarraitu duzu. Zailtasunen aurrean, indarra eta edora emanez, poz eta tristura unetan, zure irribarrea marraztuz, indargabe geratzean, zure kemena luzatuz. Bi izan dira utzi dizkiguzun irakaspen garrantzitsuenak, lehena, ezina ekinez egina, lema, zure azken atsairean urtu zen arte, egin zenuen bezala. Bigarrena berriz, ipotxa bat zinela zenion, baina erraldoi baten gainean zioan ipotxa. Zu guretzat, beti izan zara eta izango zara, erraldoiaren lana egin, eta guztia Euskararen herriari eskaini zion ipotxa. Utxunea sakona izan erren aurrera goaz, eta bidelagun asko izan ditugu, senide, lagun, lankide herritar, eta bar luze bat, guztioi mila esker bihotz bihotzez. Mila esker jaso ditugun animo mezuengatik, mila esker entzun eta irakurri ditugun maitasun hitzengatik. Mila esker urte hau goxoago gehitagatik. Amaitzeko, mila esker aitari omenaldi hau eskaini diozuen guztioi. Pozik gaude aita horrela oroitzean. Seguru gaude, bakoitzak aitaren zati txiki bat eramango dola bihotzean. Kultur eragile eta euskaltzalea batzuk, lagun mina besteek. Eta guk berriz, beti maite, izan dugun aita eta senarra. Agur zu aita, zadiorik aita. Bueno, arratsaldeon. Bada urte bete ez ditugula bi abesti hauek jotzen, baina bueno. Berriz abestuko dizkiogu. Lena, aleluia da, behi asko guztez zitzaion. Guk euskerazko letra batekin abesten dio, beak originala Leon Arkoenena entzutezun asko.
Baina, bueno, gehitu dio gero zati bat, pixka bat, propio egiteko edo. Isiltasun nire bizitzan ezin bestekoak. Atzo zu falta zintudan, auraztu zait zer izan zan, zurira ganera lotzen induna. Haleluia, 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 Bazenekin, baina zenidan esaten, beldur zinen bihotza zabaltzean. Zelai berden galdu ginen, mozoroak kendu nuen, ozenki eta arro esan genien. Haleluia, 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 Gaur gogoratu zaitut, gauean amestu egin dut, zurea berriz izaten antzenan. Ezaztu esandakoa, lurra borobila dela, ta berriz elkartuko garela. Haleluia, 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 Eta bigarren hau, berdanon arten, mendian gora aritzak. Beak oso gustoko zuen kanta hau. Mendian gora aritza, hauntzak aizean dabiltza.
usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskora, txurdin egartiz bete da eta umore sustu da. Emaidazu freskura, pura eskutik eskura, izarren salda urdinedan da bizi naiz gustora. Emaidazu freskura, pura eskutik eskura, izarren salda urdineran da bizi naiz gustora. Euskal Herriko poeta, kanpo santuko trompeta, kanpaiari tiraka eta hutsari topeka. Argitu ezakopeta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Argitu ezakopeta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko garai. Bestela datozen penai, ez diet zurik bota nahi, biltzen naizen gauean behintzat eizuelo lasai. Bestela datozen penai, ez diet zurik bota nahi, biltzen naizen gauean behintzat eizuelo lasai. Eskerrik asko. Bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko, hurbildu zaten hoi edo pantalla bidez jarraitu duzuen guztioi. Joan Mari gogoan, urte bete joan zitzaigula, baina betireko gure bihotzean eta gure oroimenean. Eskerrik asko. Zu bezalako aurrek